Lehen Mundu Gerra bideo honetan landuko ditugu eragileak, ezaugarriak, aldeak, bilakaera eta gerraren ondorioak. Eragilea. Gerra alertu egin zen Austriar-Hungariar inperioaren oinordekoa hil zutenean. 1914 ekainean, Gavrilo Princip bosniar gazte batek Sarajevon Austria-Hungariako koroaren oinordekoari eraso zion. Austriak Serbia erantzule egin zuen, eta ultimatu baten ostean Belgrado bombardatu zuen. Herrialden arteko itunek haien arteko gerra deklarazioa jarraitua eragin zen. Ezaugarriak. Garai hartako bodere handiek gerran aritu ziren kostatutako zuen odola edo gatazkak eskuratuko zuen dimentsioa kalkulatu gabe. Kaltetutako biztanle zibilak, gosea, hotza, higiene falta, emakumeen eta adinokon mobilizazioa, bombardaketak, gaixotasunak, baita gas erasoak ere. Aurrerapen teknologikoak izan ziren itsaspekoak, borroka hegazkinak, gas tosikoak, tankeak, gerra ekonomia. Estatuak lehengaien banaketan eta merkatuan esku hartzen du. Aldeak bi izan ziren. Bata Alemania, Austro-Hungariar, Otomandar Inperioak eta Bulgaria. Bigarrena Erresuma Batua, Frantzia, Errusia, Belgika, Serbia, Italia, Japonia, Portugal, Rumania, Grezia eta AEB. Bi bloken arteko bodere orekak gerra luzea eta garestia ekarri zuen. Hasierako egunetan inperio zentralak oso askar mobilizatu ziren, baina laster frontoak egonkortu ziren eta gerra geldituta zegoen lubakietan. Mendebaldeko Europako frontea zanga erraldoi bat zen, Suitzatik ipar itsasora hedatzen zen lurraldean. Milaka eta milaka gizon han borrokatu zuten. Egoera latz honi langile klase haren gain eragin handiak izan zuen, eta horrek ahalegin nekagarria ekarri zuen bai frontean, bai industria mailan. Azkenean, Estatu Batuek 1907 izandako esku hartzeak bere giza eta industria ahalmenarekin balantza aliatuen aldera bideratu zuen. 1918 martxoan Errusiak erretiratu egin zen gerratik, iraultza piztu zela eta. Azaroan gerraren amaiera etorri zen. Inperio zentralak amore eman eta armistizioa sinatu zuten. 1918 abenduaren 11. Hilabete batzuk geroago Versailleseko ituna sinatu zen. Garailek Alemania leporatu zioten gerra kostua, eta zigor gogorra ezartzen zioten. Bigarren Mundu Gerrako enbrioia izango litzatekeena. Ondorioak. Hildakoak eta kalte materialak. 10 milioi hil eta beste 10 milioi zauritu. Europako herrialdetako ekonomia ahuldu egin zen eta honek AEB-ei abantaila eman zion. Emakumeek gerran zehar gizonezkoak ordezkatu zituzten fabrika, eskola eta bulegoetan. Hori dela eta gizonezkoak etxera itzultzean, emakumeek beraien posizioa mantendu nahi izan zuten, eta mugimendu feministak emakumearentzat bozkatzeko eskubidea lortu zuen. Lurralde aldaketak. Zeuden 5 inperio handietatik Britaniarra, Otomandarra, Alemaniarra, Errusiarra eta Austro-Hungariarra 4 deuseztatu egin ziren, eta honek erabat aldatu zuen Europaren mapa. Estatu berriak sortu ziren. Inperioak ziren lurraldetan, nazionalidade berdinak sortzen dira. Adibidez, hemen daukagu Imperio Austria-Hungaroa, ez da, hor sortuko dira Austria, Hungria, Jugoslavia, Txekoslovakia. Imperio Errusia zana, sortuko dira Finlandia, Estonia, Lituania,